Miren da Zabala, hemen izatela lanian, jotake. Bai, platerak eta garbitzen da. Zemoz jonda, bueno, oandik gane Bazkaia ez da bukatu, baina zemoz. Ondo, nik uste valorazio positibo bate beharko dut. Danak, bueno, zazpi, herriko autzotako zazpi jai batzordeak bildu zeatela, eta Bazkaia hemen antolatu dezuela, txokoleta da, Bai, bakoitzetik hiru pertsona juntatu geha, oso ondo, laneako nahiko jende, ondo modulatu geha, ondo organizatu geha, eta egualdi hona. Eta garbitzea tokatzen dela, zikindu ondo. Urren urteko berriz garbik eukitzeko. Urren urteko zer? Berriz garbik eukitzeko. Urren urtean itxango gala, orduan Bazkaia, ze? Izango, aurtengoa ikusita. Jendia ze guztua, zemuz, zesan dizue? A ber, guainik ez da gehiagi komentatu, baina esan duenak behintzat, guztua. Kaixo, Oskar Uribe salgo zu, Karrikako jai batzortako kidea. Aurten San Juan, 2012ko San Juanetan, herriko zazpi jai batzordiak, auzoetako jai batzordia elkartu, eta, bueno, San Juan bezperan Bazkaia antolatzea okurritu zaizu eta horretan zabiltzatela, Bai, bueno, historia da, San Juanak orain arte izan dira pixkat festak pribatuak bezala hola, oso parte hartzaile asko ez dela izan, orduan gure helburua izango zen pixkat aurten, jendea parte hartze horrekin, saiatu gara pixkat hau egin. Arraskaria antolatu duzue, eta bueno, Iskakirua San Juan bezpera Iskakirua zabaldu nahian andoinen, no? Beste urte batzutan zikiru izan da bezala, gu aurten berreskuratzeko Bazkari hau, nahi izan dugu pixkat musika jarri, pixkat fanfarea eta hori dana, eta gure helburua izan da pixkat jendia bildu eta hasiera hona eman San Juanek. Bai. Gaina, zuen kasuan, Karrika, San Indazioak Etxeberritan, Kale Txiki urrengo hastia, zuen auzotako jai batzordea, jaiak edo pixkat alde bate utzi, egun batzutako eta mena izatela buru belarri. Gure jai batzordean adibidez buru belarriak ea festetako, bete bat falta dalako, eta hau gure prestatzeko azkenean ordu asko pasa dugu bileretan, antolakuntza handia dalako, momentuz ateratzen nahi da, karra pozik gaude, eta aurrea. Eta karrikabuak ere bai, zuen kasuan karrikabuak nahiko bideratuta? Karrikabuak daude imprentan, Imprentan, gaina, programa? Bai, programa etxita dago, eta lan pilo bat egin da. Arki ba, ikustea, girua bentsat, nahiko... Bai, espero dugu beste urte batzutan, segida ematen diogun, proiektu honei, eta aurten hasiera izatea, egitasmo polit bat egiteko. Eskerrik asko, Oskar. Zuei.